Ia badakizun, zer dan bruxe? Bai, bruxe zelakoe, bruxe garbitzuteko ere bruxe zaztekoe. Bruxe? Aurten be, Andra Maria eta Santa Eufemia jaiak girotzeran datorrein gule lehiaketan. Irailaren 6an, zapatuan, gaueko 9etan, txosnagunean egingo da lehiaketa. Hau, 3 sari banatuko direla adierazi dabe Bermeko udaletik. Herritarrak berbetan jarriko dabez barriro be, eta gaurtik aurrera 5 bideo zabalduko dira Bermeko udalaren sare sozialetatik. Bermeko berbekin jolasean aritzeko eingule lehiaketa antolatu da beste behin ere, eta urten be, Andra Maria eta Santa Eufemia jaiak girotzera dator, gazteen parte hartzea bultzatu gura dau Bermeko udalak aurten be, horregatik txosna batzordega elkarlanean, txosnagunea zabaltzen dan egunean egingo da lehiaketa hau. Modu horretan, eingule lehiaketa irailaren 6an zapatuan egingo da. Gaueko 9etan txosnagunean bertan. Lehiaketak Bermeko hizkera, identidadea eta kultura zabaltzea dau helburu, eta herritarrei nortasuna emoten deutzen hizkerak egunerokotasunean dauen baliagarritasuna agirian itxigura da. Eingule lehiaketan parte hartzean herritarra guztiei zabalik dago, banaka, bikoteka edo taldeka parte hartu ahalko da, eta telefono mugikor bidez olgau beharko dala adierazi dabe Bermeko udaletik. Parte hartzaileek 24 galdera erraz erantzun beharko dabez, eta puntuazio altuena lortzen daben lehenengo 3 parte hartzaileek irabaziko dabez sariak. Erantzuteko denpora eta ondo erantzutea kontuan izango dala adierazi dabe Bermeko udaletik puntuazioetarako, eta sariak herriko denda batean gaztetako 60 euroko, 100 euroko eta 150 euroko txartelak izango direla aipatu dabe. Bideoak sare sozialetan egongo direla ere esan dabe. Datoren bat. Sari ezotezten ibiltzen garanak, bigual 20 dara, da batek agin jutezan du. Garezak etxezan dau, gizau, josten bebai, kontu kataten bebai, zema barrazatan inbidauien. Ero barrazak itxeu imin bihar batzoie, hori itxezan dauie kontu katare.